Bermeoko udalak martxan du jada e-administrazioa. Hori dela eta antolakuntza teknikariek nabarmendu dute administrazio elektronikoa errealitatea dela Bermeon. Bermeoko udalak jakinarazpen elektronikoa bidaliko die elektronikoki tramitatzeko dauden enpresei. Aurrerantzean, tramitazioak elektronikoki egiteko. Maiatzean bilerak egingo dira enpresekin laguntza behar izan eskero. Hasieran, beraz, zerbitzuaren bidez emango da aholkularitza. 2018ko abuztutik egoitza elektroniko berria argitaratzen duen ordenantza indarrean sartzarekin batera, enpresekin hartu emanetan jarri ostean ondorio hauek atera dira. Enpresen ehuneko 26 prest dago elektronikoki tramitatzeko. Enpresen ehuneko 74ak aholkularia du tramite zehatzetan laguntzak eskaintzeko. Ehuneko 7ak laguntza behar duela adierazi du elektronikoki tramitatu ahal izateko. Gehien eskatzen dituzten tramiteak hauexek dira Bermeon. Isunen informazio eskaria, isunen deskargu pleguak, gidariaren identifikazioa, gune publikoetan ekintzak egiteko baimenak, faktura elektronikoa aurkezteko aukera, fidantza itzulketa eskaria, oinezko gunera sartzeko baimenak, oinezko gunera sartzeko behin-behineko baimenak, jardueren aurre komunikazioa eta obra txikien lizentzia eskaria. Tramite hauek prest daude jada egoitza elektroniko bitartez egiteko. Gainera, aurre komunikazio bidezko obra txikien lizentziare martxan da. Obra txikien lizentzia eskariaren kasuan, 2019 urte hasieran, herriko aholkularitza enpresekin batzarrak egin dira egoitza elektronikoaren berri emateko. Tramiteak elektronikoki egiteko bidean. Eta maiatzean ere, esan bezala, tramiteak egiteko udalak batzarrak egingo ditu enpresekin. Bitartean, berazen bidez egingo da eta udal informatikariak ere laguntzeko prest egongo dira enpresei.